Kaixo, txoriene, asteazken, gaur, egun berez, jaztaz, Igor? Bai, Lurtxon urte betetzia 6 urte gure txikiak, eta, bueno, gorantza doazela, eta gu berantza, eta, bueno, bizitza olakoa da, baina gu, bueno, gaur, ospatzeko, oberena, zerbait prestatzea ez. Bai, eta urte betetze tarta ondiokan espadozu erosi haue bai borobila da, ze hamburguesak egin behitxut. Oso, no? Beitxo, gustatzen, bai, lurre hamburguesa salia bada. Bitu, honek beretako, gainera, eingo itxugu, zerotik hasita, hau da, ogixabe bai, etxekoa ingo dugu. Oso, no? Eta hola bueno, aragisa erosin jot, arakinai, eta baina gero, ingo hamburguesan, horia edo lan arrautzakin, da irugiarrakin, da ingo bai. Oso, no? Gazta indakarri oso baita. Bai, nazibili horreznetan, ez batu biharrik, bale. Venga, eta nola ingo dugu? Esango zut. Lehengo esneperian legamia disolbauko. Gero irinakin, gatzakin, azukreakin, arrautzakin eta oliba olioakin nahaziko dugu, altxatzen utziko dugu, bolatan satitxu eta 15 minutu 180 graduan erre. Irugiarra ondo txikituko eta aragisa eta arrautzakin batera nahaziko. Gatza eta piperbeltza bota, 4 bolatxo osatu eta plantxan ingo 2-3 minutu alde bakoitzetik gazta apurtxo batekin. Gero izango da ogisa erritxik zabaldu, gurinakin igutzi eta txigortu, ogitartekoan letxuga eta saltzak jarri, aragisa gainean, eta hamburguesa prest. Eta saltzak, bakoitzak nahi ditxunak, nik keptxupa eta ziapea ekarri dut, beti holan hamburguesan artean, ondo funtzionatzen dauela, eta hori ezberdin jasuna, ulertu dut, izango da, irugiarra txikituta hamburguesa aragiari naztu ingo diozu. Ez da izango gainean irugiarra, ez? Hori da. Batzuk saltzotzi, zuk, arakinai soia zenidan da, hamburguesak nahi ditxutin. Batzuk aukitze dituzte eurek einjakuak, baina eskatzen botzazu, edo aragi bolak itxeko, edo beti ez dutzu. Eguneko egun txala, edo jarriko zut, eguneko geixa txerrixa, azkenean gantza sartzeko, badauka gantz geixau, txerrixak, eta, mamitxua guzteko prestaketia. Orduan, ideia hortik abiatuta izango da. Vale, oso ondo. Eta holaxe, irugiarra, gustutan jatelako, eta hamburguesetan, beti izan dalako tradizionala. Oso tipikoa da, gainean, hamburguesa eta irugiar xerra pare bat erolan gainean olan txigortu eta ondo, hori oso ondo da, baina baita ere Patrik esan duena, erabiltzen duzu txalaragia bakarrik, hor gantza hor txerriaren samurtasuna beste modu batean sartzeko irugiarra erabilita. Hor azkenean koipea sartzen ari gara, zaporea ere, zapore gehiagauko izango zen, txerri aragia baino, kasu hontan, ze irugiarra bera ondua ketu izaten danez, eta orduan, samurtasunak gehitzeaz gain, zaborea ere gehituko diozu. Hori da, eta hementxe, esne epelean disolatuko dugu legami freskoa. Hemen, beroaldi txikitxo bat emondutza, ze epela nahi nauen, hau, ikutzerakoan, eta badakitzue honek mamiak eta olakoak itxerakoan, eta temperatura horretan. Izaten die berrogei... Gorputzaren temperatura esaten dute, eta hor bestela, kanpuan izaten bago esnia atera eta oskaiutik, ordu batzu lehenago ere, gehiago tardatuko dio. Piskat, kontua da, hor gustora gongo diela xomorrotxoak alde batean, ero bestian, ez? Hor, 30-40 gradutara gustora oten galan dutxapian, eta kanpoko temperaturan 20 gradutan, gustora gaude, baina piskat, orduan, hasi ere berandu xeo gazten da, ez? Baina bestela... Beruegi besta, ezin daike bestela legamia hil itxen da. Nerea mama Joanik beti izaten zaben mamia itxeko, egon bizala txistuan temperaturan, esnia. Gorputzen da, baina betik bera... Txistuana, eta nik esaten daben. Zelako gauza lizunak esaten dauen mamak. Haue bai, temperatura horretan, 35 gradu horreitan. Orduan, disolbatu danean, ontxe gehitxuko zau. Irina, hau da indari irina, eta gero bai, gatza, eta garrantzitsua, azukria. Ez da gero, azukria 10 gramotxo di, ez da holan gauza ondixabe, baina, Bai, honek, gaina, kontutan izan, ogia ez dugu ingo, betiko ogia etxean bazkaltzeko ez da, honek dia esne ogiak ero, holan, pixkat boio aldera ero geratzen direna xamurrak, azkenean izango da, baina genduen duela, ez da, azte batzuk ere inituen, hori hotdoga Madrileko rabak egin inituen, hori berdina da azkenean, eta honek bakizu dira, hola, mamitsuak eta zango gehiago boio aldera gure egunerokotasunean jaten dugun ogia baino. Eta ogiarekin izan da gauza, pandemia garaian, okin guztiak horre beldurtuta zeuden, lan gabe geratuko ziren, zen mundu guztia etxean ari zan ogia egiten eta modan jarri zan, gero ere
oraindik ez da saltzen diren, baina egon zan duela urte batzuk, eta oraindik bate badauka, badago olako ogia egiteko makina bat, Panifikatzaileak. Bai, denak bera egiten dizula, hor da, zuen botatzen izkiozu osagaia, nasketa egiten du, lehenengo berak hor temperatura 40 gradutan izaten du, hor egiten dio, lehenengo altzakera, altzaldi bat, gero berriro berak egiten dizu dana, eta gero, moldeko ogi antzekoak egiten ditu, baina hor gero, kozinatu egiten du, ez? Eta horrek ez da modan dauden orain baina sasoi batean pila bat. Sasoi baten egon zan, eta hori, behitxu, saltzen zabien olako supermerkatu baten, da oso famatua zan, gainera bakarrik urtean biditan ekartzea izitxun, horrek panifikatzaileak, eta hilara egoten zan erosteko. Horrek erosteko? Hori, interneteko erosketak, baino lehen. Ni, 2008 edo izango zen, unibertsitatera joan nintzen nian da, garai hartan. Ez zeukan baita, ez zuten saltzen horiek, ogi nasketa bereziak, bakarrik, ordan, sobre bat, esan irina baizik, eta jasan nasketa denakin zeini ura bota, eta gero berak nazten zuela, berak egiten zizula dana, ez? Olako zerbait edo saltzen zuten, ez? Olako zerbait zan. Bueno, eta kontua daia jenteak gero hor, batzuk esku hartu zieten, da bere nasketak eta zizian ja jenteak egiten du, nik, nahiak uste zeukala, eta berak bere egiten zuen, bere, irinak eta ja hartu, liburuak okinanak, eta, nasketa berak egitea. Hala ere, etxean ogia egitea, ez da horren zaila, edo esan, nahi izan ezkero, sasoi batean gure gurasoek eta, denek etxean ez zuten egiten, segia da ogia erretzeko labea, auzoan agian bat erogoten zan erobi, eta, arek egiten zuen, baina, segun nun bakarrik banatua basean baserria, bakoitza bere labe txikia baseukan, eta orduan, etxean ohikoa izate zen, irina ogia egitea, eta hori, lehen sekale duna, ero hasi osokua izango zen, gero txuriak eta etorri ziren, baina etxean danak egin izan dugula ogia, eta horren besteko, tresneria gehiagizkorik, ez da, egia da olako gailu bat izan ezkero, olako masak eta egiteko gailu bat, ez bestea, dena egiten dizuena ez. Horrelako batekin, nik usteot... Horrek lana aurrezten dutzu, gehixen bat, lana eta teknika, ez? Azkenean, injarra inbida, da, gainera indar espezifiko bat, denbora bebai, bieda itxasten gatzu eskuetara, eta jende bat, ez dauke pazientziak eta esaten daue. Ez, baina, eskuekin indako zerbait, 15 minutu dana, makinakin 5 minutu da. Orduan denbora garrantzitsua, eta gehien bat, denbora orduan ez duzula hor egon behar, nahi dut esan. Ez duzula aldamenean 5 minutu makinan ondoan egon behar, baizik eta usten duzu egiten, eta bera bakarrik hor juten da egiten, eta zu beste gauzatzuk egiten juten zara, ez? Dana lakoa. Orduan alde hortatik, ondo dago. Gero, labea, ez da behar gaur egungo labeak eta temperatura altuak hartzen dituzte, batzu badaude nahi izaten dutena, pizza egiteko eta honek harri hon bat eukitea, eta bero-bero egotea, segia da, harri horrek, oinarriak beste ikutu bat ematen diola, gero ezetasun pixka behar du ogiak egiteko, hor badaude trukoak, jenteak edalontzi bat erosatzen du, labean honek ezetasun pixka behar dute, mundu bat, hainbat eta hainbat liburu daude, honen ingurua. Ezetasuna eta lortzeko jendeak sartzen dago, igual, gopor bat olan urakin, ur pixka bat, holako, hor nik etxean izan dudanean, daukat, budinak egiteko, enekin ura zeukenik, holako budinak egiteko metalezko bat, hor ur pixkatekin jartzen dut, eta horrek ematen dio behar duen ezetasuna, ez? Orduan, alde hortatik, hori be, inalda. Hemendik, orea uztiko dugu altxatzen, pausatzen, eta horretarako egongo da, ordu terdixan. Bai. Beti etxeko temperaturaren arabera, neguan baldin bagaude eta etxean 10 gradu baldin badauzkazue, ordu terdi hori 3 ordu izan alda. Edo radiadore onduan. Bai, udan izaten bada, eta etxean badauzkagu, eta 10 gradu, eta 10 gradu izaten baitu etxean, altzatuko da. Hor, okindegiak eta izaten dute, batzu, hartzidura geldoak eta iten ikustenak egun batetik bestera, oskailuan sartzen dute, eta egun batetik bestera okiten dute, poliki altzatzen. Bestela, daukate, estufa deitzen dana, eta da gailu bat, 40 gradutan egoten dana, eta bertan egoten dira, gustora izaten dana. Tanik hemen daukat, horren erdixa, bikoiztuta. Honen erdia hori bilakatu da. Horren neurrixak eta hemen jarri ditut 300 gramo 325 irin, 150 esne, horren erdixa hemen dau eta bikoiztu egin ja. Berez?
altzatzen da. Altzatzen da. Eta honek, ontxe, bidau beste bigarren hartzidura bat. Ze ontxe utziko hartzitzen, ja bolatxotan nazi. Landu iten da pixka, eta izeak kendu, horre gazak kendu, eta gero bolatxo gatera, eta bigarren hartzidura bat, hor, esan dago, beste horre bai izaten dela, ordu erdikinero normalian, altzatze zaigula. Eta gero, ogien inguruan hitz egin da, irin ezberdin bakizu txuria daukagu, gero alko nukein integrala, azkenean bakizue, irin integralakin, horrek zuntze eta mineral gehiago dauzkala. Ura gehiago biozu, ez edo gutxia, ezetasuna maia bebai, desberdin ezaten da. Gehiago da sekaledunakin exagerazioa da. Ez, jendeak itxen dagoelako, igual, errazeta bat ikusi, adibiz, zuek txorienen ikusten zuen errezetia gero, eta esaten zuen, 325 gramo irin. Igual jendeak itxen dagoena bebai da ordezkatu. Eta irin bakoitza daukala, ezetasun puntu bada, horregatik igual, biozu esne gehixau edo esne gutxiau, hori jolasten egitea neurrixekin. Kale, eta hor dator Ramonaren esaldia, betikoa, eskatzen dizuna. Zenbat irin botako diot? Eskatzen dizuna. Kale, zu ohituta bazaude, astero, 3-4 aldiz ogia egitera, zazkenean, etxean egiten duenak ogia, normalean ez du egiten egunero, baizik eta baserriko ogi on bate badakizuero, etxeko ogi on batek gehiago irauten duela. Segun zemat zaten etxean, da zemat ogi jaten duzu noski. Baina horrek gehiago irauten duenez, berazuk ohitura baldin bakazero, astero ogia eitxeko ja pixua ere, batzuk ez dute beharren, Orduan hartu eta hartzen dute eta begiz iten dute, bakite gutxi gora era, goporrean onaino botatzen badiotura, gero irina onaino okingo du, batzutan gehiago, bestatzutan gehiago, baina testura beti ezagutzen dute, orduan, hori begia egite dizu. Hala ere, etxean lehen esan dugu, olako gailu bat, ondo etortzen dara, nik uste nahi eta nahi eskoa, pixu bat dala. Pixu bat bai behar da, eta pixu batek, hor neurriak eta legamia zenbat, bota gatza zenbat, azukria zenbat, beti berdin atatzeko batez ere ogia, ondo, interesgarria da, ero, nuke beharrezkoa, ez? Bada bai, hementxe bi bolatxotan, eta hointxe ingo duguna da, hasi jarriko zau. Hasi duguna. Hori da. Orduan, hamburguesak beti aukitzen dago sesamoa holan gainetik. Hau zigorrak erakutze ez da, lehenengo bustin bidala, arrautza kolore gorrizkagoa atatzen zego. Nik arrautza enauen nahi, baina egisa da, bustin biozula, honek itxasteko bestela, ingo da, bako, tobogan bat izango esan bezala. Txirriztatik bera, danak. Hori da, beraz, honek jarriko itxugu. Horan, hasi desberdinekin, sesamoa bakarrik nahi badozue, perfecto bebai, eta hau, sapitxo batekin. Berriro, altzatzen. Berriro altzatzen. Kasu honetan bakarrik ordu erdi izango da, 30 minutu. Zigor, mesedez? Ni hemen atrastu da. Ez que hau du trastu pilatzen nahi zain nire, zure aldea ustutzen nahi eta nire betetzen. Ez nire hauntxe usten, ze... Horratik, ustutzen zure eta nire betetzen. Claro, Nio. Altzatzen die, Bai. Hauntxe, inbideguna bakarri da, 15 minutu, 180 graduan. Baukau, labia daukau piztuta, programa zigarenetik, 15 minutu txolen hau edo, hori, segitxuan itxeko. Bai, hori garrantzitsua beti, labean zerbait sartu behar dugunean, beroa. Bueno, Patri, zu iparraldean izan zinenean, bertako hamburguesak gero daztatzeko aukera izan zenuen? Non? Iparraldean. Osea, hor omen dago, hor, Baigorrin, bai? Hor, Petrikorena etxea, hor, hango hamburguesak oso famatuak idiela, Ez que justo Baigorrinen itzen egon. Ez, nik egia esan berezi iruditzen zain. Osea, bertako produktuekin egiten duten hamburguesa bada, gero gaina saltza berezi badaukate beraiena, eta izen, historia badauka saltza honek, baina nik hamburguesa egiteko euskal ardi aragi xeatua. Osea, horrekin azten bagara indarra izan behar du. Osea, ardiarekin, ardei aragia nik ez dait, xeatu eta inoz hemen egin genduen, musaka originala, benetako musakan, arkume aragi xeatu arekin. Baina fina egongo da. Fuertia da. Arkumean zaporia oso fuertia da. Baina ez da fuertia izan, adibidez, Bilbonik ezagutza leku baten itxenda bienak, eta gero, jogur saltza batekin, eta menda putxo batekin zerbitzatzen da, orduan, nahi dut esan, ez gaudela, horren oituak hemen ez gaudela arkume aragia jatean, nahi dut esan, noizean behin, erreta eta holan jaten dugula, baina ez daukagu horren besteko oitura, hau egiteko, erabiltzen dute, bertako arkumeren aragia, gero, arradoi ardi gazta, gero, bertako txerrikia, euskal txerrikia, ez da hor saltzen dioten, irugiar bezala eta gero, sakari saltza. Eta sakari saltza honek badauka historia.
Baita, zein da? Hau da, hori izan 20. mende hasieran, Lauren Petrikorena, juntzala Argentinara, eta, bueno, hau joan etorriko bidaiak da zen, juntzala, bueno, diru pixatia eta etorri. Gero bueltatzera. Eta handik ekarri zuen, saltza berezi bat, arkumea txingarretan erretako, ez? Kontua da, bueno, honek arategia zeukatela Baigorrin, eta fama hartu zuela, berak erretako arkumeak eta fama hartu zuela, eta saltza honekin, eta gaina ziriko barbakoa deitu zioten saltza horri, eta bere semea gero Jean-Pierre Petrikorenak jarraitu zuen, eta Jean-Pierrek jolaste zuen errebotean. Euskal pelotako modalitatean, eta antza oso ona omen zan, eta berari deitzen zioten, sakari deitzen zioten, ez? Hortantuak eta ikituena, sakari deitzen zioten berari, eta berak saltzari, sakari saltza jarri zion izena. Bueno, gaur egun, honen, Laurenen berrillo bak eramaten du, Klarak, eta orain sakari saltza aukera dago gerturatu eskero handik eta saltzen dute. Eta ze oinarri dauka edo, ze sakore. Sekretua. Sekretua. Hori ez du lortu. Sekretu omen da. Ez dago zer daukan. Bueno, tximitxurrian zerbait izango da. Argentinatik ero ekarri bat zuten ero. Suposatu, baratxuria presilla ziurrenik, kako txartean Nigolan. Bote prontoan esaten da modua. Esaten zuet, hori izango du, eta gero, ez dakit, edariren bat oran likorren bat, patxarren bat, auskalo, norbaite baldin bat. Baigorrira joan biko gara, eta bisitan hori dastatu, eta dastatzen baduzu, eta deskubritzen baduzu errezetia, bidale e-mail bat guri txoriene abildua etb.eus, eta huk eingo, datorren urtera begira. Hori da, eta orduen jaukingo du, gure moldaketa, ez dugu hobetuko. Izena behi jarri bikotza hau. Bueno, bai. Jarri bikotza hau. Zizek jarri bikotza hau. Kontzentrauta na, ontsa, ez dauka. Girotuto saltza, horre. Girotuto. Javier, besarka da hemendik, Agirritar Javier, mediko handia, persona hobea, eta pivotea dantzan ibiltzen duen Euskal Herriko, agian munduko gizon abilena. Nik horren bezala gauza beruak hauan sartzean, ez diot ikusi, inorri. Abila zan, eta pivotea nola dantzan jarri, txak. Artista benetan Javier, berarekin oso guztera kolaboratzaile moduan txorienen hainbat urtean izan genuen, eta bueno, jakinduria handiko gizona, eta bueno, kontu oso interesgarriak esaten zizkiuna, osasunaren inguruko, azkenean bera medikua zan, eta bueno, hemen gantzekin esango, hasiko zan, gaina pixkat Javier bazan medikua, baina zabala. Nahi dut esan gatza ez, azukrerik ez, gantzik ez, hau ezin da jan ez. Zan, neurrian, zigor, hombre, hau egunen ez duzu jango lan kiloka hola antiprepa, baina, bueno, neurrian, gero pixka dibili iten bazara, eta txikirri txakarrat ez dakitzen, alde hortatik, bueno, etxian nik nire mediku izatean eko nuken pertsonoietakoa. Berarekin gustura hitz egiten kontu kontari aritzekoa, edozein kontutan. Etxako modukua. Etxako modukua. Ditxo. Oso ondo. Hementxe jarraitzen dugu hamburgesakin, prestaketa edo, bueno, aragixana guk egin gau, orduan nik arakina eskatu dotzat hamburgesantzako aragixa, eta irugiarra txikitzen da bilgero hori gorringo batzukin hasteko da horrekin itxeko prestakuntza, eta bakitzu sepentzataten bitxia, zu soia sointxe arakin batei, da esatetzazu, jarriko ez da zu hamburgesak itxeko, atzo paso gaten, zau, arakinei eskatu notzen. Eta ze haragi gurosu. Bueno, bat hamburgesan dako, da esan torten da jendia gaur egun da, azpizuna eskatzen dozta hori txikitzeko hamburgesak eitxeko, eta nik benetan. Nik, betxo. Baina jendia... Zenbat aldiz esan du nik gaur egun, jatetxe on guztiek gero daukate, beraien waigu haragi hamburgesa, txeko txuleta hamburgesa, nik, guaigu, txuleta, azpizuma jan nahi dut, azpizuna, plantxan egin da, gutxi egin da, eta nik moztu, eta nik nire hauakin, nire hortzekin murtxikatu hori, ez? Arakinak, bueno, esan izun nola egon itzen, hor azpeitian, Gipuzkoako hamburguesa lehiaketan da, berai, ez dut, hamburguesan aragia beti izan zen, bueno, tal,
Oiek, ez direna gain xamurrak eta txikituta prestatzen dituzu, gaina botatzen dizu zerbait holan espezia batzuk eta haragi hori, errezago jateko eta hamburguesa horretako erabili izan da. Baina ez, azpizun bat, jantzazu, nik azpizunak koska ikia nahi dut, ez du nahi murtzikatutako azpizun bat hauan sartzea. Orduan, eta hor, lehiaketarako, urrengorako hor ikusi genuen, harakin bakoitza bialdu zituen bere hamburguesak ja dagoeneko orea eta zapalduta eta tamainua forma eman da, ez? Kontua da batzu ziela lodiak eta ez datzuk finak. Orduan, plantxan eiteko garaian, batzuk etorri ziren maira probatu genituen lehorrak eta ez datzuk bagian gutxi egin da, ez? Kosinatzeko garaian, bai. Orduan eskatu geniena, urrengo txapelketerako, harakin bakoitzei eskatuko diguna da, bere hamburguesa nahasketa. Hau da, zuko ingo duzuna. Haragi xeatua, gero botako diote batzuk arrautza botatzen diote, beste batzuk botatzen zioten kipulako erregozia hor, beste batzuk irugiarra, nahasketa eta guk gero hortik, txapelketa hasi baino harino bero, denak tamainu berdinekoak pixatuta, 150 gramokoa denak, lodiera berdina eman danei, eta gero kosinatzeko garaian denbora berdina hartu eta 2 minutu denak berdin. 2 minutu alde bat, 2 minutu bestetik, eta horrela hamburguesa guztiak epaimaikidek dastatu alizateko xamurtasun puntu egindako bere puntu berdinean behintzat. Horea izango da ezberdina, baina jaten dugun puntua ezberdina. Guk bai ingen ituela danak 2 minutu alde batetik, 2 minutu bestetik, sukaldean ibili zienak, baina esan dagoa, batzuk lodia ziren, eta 2 minutukin geratzen zen barrua xamurra eta egia esan oso goxua, eta beste batzuk 2 minutukin geratzen ziren lehorregiak. Baina behintzat jantzin bakarrik aragia bakarrik, bai, baina urrengorako nahi dugu hori, aragia bedaie bialtzea hau nasketa. Ze hor, harakin bakoitza duka bere nasketa. Eta bere trukua, eta bere gauzia. Eta gero guk emango dugu forma, eta guk jarriko ditugu bakoitza 150 gramokoak eta lodiera honekin. Eta orduan, batenak nahi dute esan lehiatuko dute maila berdinean, ez? Bai, nik esate dut zuz, azken aldixan nik asko entzuten dut, ez? Jo, probau itxuzu, ez dakin nungo hamburguesak, horre bai, probau itxudan, honenak edo, jo, zelako aragisa. Eta nik esate dut, zeran aldozu aragisa daztatu, zera aukie aragisa, gazta urdina, ez dakin mila saltza, gero tipula holan frigituta gainetik, gero ogixan gainean gazta geixau, orduan esaten dut, jo, aragixan zaporia, xamurraua ero gutxiago izango da, zaporia aragian espada olako beizar bat eta olan aragi izakon trinkoa daukana, eta gainean zuk esan duzuna, bota diozuna espada 2 kilo ketchup, 2 kilo ziape, gero kipula konfitatua, maionesa, letxuga, eta esaten da, danetik olako mendi bat espada izuta beratzen, aragian zaporia iskat iskutauta geratzen da hor, ez? Bai. Horretako betukuk esan izuen, irabazi zuena lehiaketa eta gu bakarrik hamburguesa aragia jan genuelako, izan zen, simpleena, bakarrik aragia eta gatzen eman zuena. Egia esan, bere puntuan etorri zen, aragia oso ona, egia da oso ona, eta harakin asko saltzen zuten, ez dakit ze baserriko txal, ero behi aragia, ez dakit nungo behi aragia, eta horrekin, bintzat, puntuaketan baita sartzen zen, gertutasuneko produktuak erabiltzea, eta horrelako, eta, asko hori bai ikusi genuen, bertako arategien inguruan zegoen, beraien produktuak erabiltzea, ez dakit nungo haren gazta, beste baserriko euskal txerria, eta, hori baloratzen zen. Bai, baloratzen da, egisa da. Mintxe, jarriko hau, zu bizixan, eta ziko gara, esan dakoa, hamburguesak eitzen. Eta hemen guan zein behar duzu? Oro gisa. Bai, horregatxik atara dotolan, hau, hemen nahi dut gaztakin gero jarri, gero tapia jarriko tzadia ez dakit nondakoten hemen. Ez dakit nondakoten beste gauza. Hemen tapiakin egin gau, eta gero gazta urtu ingo da. Vale, oso ondo. Orduan, goiez, hau da hori, bolatxotan, hogixai, ikusiko toentxe zema falta jakon, 3 minututxo. Oso ondo. Nik hor hibrido ero, ez da gizelan ditu behar zegoen. Zuk pati milt, ezauten duzu? Zein? Pati milt. Pati milt? Ja, pati milt. Pati melt? Melt. Bai, sandwicha hau. Baina ez da hibrido bat, hamburguesa eta sandwichen arteko beraien seme bat.
batu ziren egun baten, kaleti pasioan zigozten hamburguesa bat, aurkitu zen sandwich batekin, da beraien filina ontzan, eta bueno, maitasuna sortu zen, umetxoak izan zituzten, eta pati mehalt jaio zen. Hau da, hamburguesa eta sandwichan arteko nahasketa bat? Bai, hau da, azkenean, sandwichan ogia erabiltzen dute, normalen sekale ogia gaina erabiltzen dute, gero, hoi modan dagoen asko, egiten dute, hamburguesa haragia hartu, bola bat egin, eta gero, nola dauden oin pila hori zapaldu egiten dituzuelan. Esmaxak. Hori da, fin utzi arte, eta gero ez omen darama ziaperik esketzutik. Hori ez omen darama. Orduan, horregatik dala hor bien erdibideko zerbait, ero bedaien seme bat, ero ez dakit. Kontua da, lehen estatu batuetan olako hango janari azkarreko kate batek modan jarri zuela, eta oin pixkanaka, gerotak gehiago hemen ikusten ari danan zer, nik egia da, inun ez dut, oraindik ez dut, enuen ezagutzen. Patimelt hau? Bai. Nik ez da. Hau. Eta, probatu beharko du, jakiteko bertzen moduzko dan. Zergatik ez? Aukeran, nik moldeko ogia juten dien gauzak, nahi zain, salia, ogitartekua, betikoa dagoen tokian, hamburguesana janan dut, baina sandwicha nien eiz oso sandwichalia, Plantxatik pasata badao... Gazta, eta plantxatik bai, eta gero, holan, bueltia eman da, arrautza, eta gaina bere tapatxuak da. Nire sandwicha pila bat gustatzen. Betikoa gauza bat, eta platertxo bat zigor, gero nekatarateko. Gazta moduan, aukeratu dut, hau behi gazta dana, hartzua uioa deitzen dana, eta hori oso ondo urtzen dana. Bai. Hau erditxik, bako txandako bat, eta esan dakoa, bueltan etorriko garaia hamburguesak prest, ogixabe erditxik hauiko moztuta, txigortzen etorriko gara gurin apurtxo batekin, eta hamburguesa osatzera. Hau ontxe, behitxo, hamburguesa kolore haukien, hau, tapa jarri gazta urtzeko, eta listo. Ontsuia gazta urtu da, poli-politxa dau, beraz hemen gau. Kambiazua. Bai. Zur lasai, Ni bakusen salea naizen. Zerena? Ogia moztu, atera hauek eta hemen bustitzekoa. Hemen gorritzekoa. Ogisa hor gorritzekoa. Bai, gaur desberdin egin gau. Urrengo baterako? Ez, baina ideia moduan, hola nahi dut esan, hemengo sustantziak eta hartzeko hemen atara, eta erolan txof hor, kalterik ez duen konta, baina kolore pixkat, ze gaur egun modan omen dago patretan, nila hemen, ez da, jerotu garen, koloretako ogia egitea. Zuk hori ikusi hau duzu? Nik nahi xau eta behitxu zelako kolore politxa daukan honek? Oin, antza, hasi dira saltzen, kolore ezberdinetako ogiak, eta, hor gaina daneti dago, erabiltzen dute, artifizialki emandako koloria, ez dakit zertako, baina, nahi dut esan, naturalki emandako koloria bada, hau da, erremolatxa erabiltzen baduzu, asenarioa erabiltzen baduzu, erolako zerbait erabiltzen baduzu, koloria emateaz gain, zapore zerbait ematen dio. Baina, kolorea ematea zerbait estetikoa izateko bakarrik, zen niri gainean lehenko eta behin, ogi bat ikusten badut urdina enuk erosiko, baina izela, pintxota bernetan batez ben ikusi izan ditut. Hola, hamburguesatxo batzuk... Horre hamburguesetako? Ja. Baina zer... Ni gauza batzuk... Ikusgarri xauak iteko... Bai, baina... Ez da, oso ikusgarria da hemen izan dugu, ez? Humus la roxa. Humus la roxa horre gaina badauka erremolatzaren gozo ikutu hori eta... zerbait ematen dio, ez? Beste gauza bada, bai. Baina... Gaur egun egitea horrena bakarrik begietatik sartu dadin, pixkat, ez dakit zenbat iraungo duen, agian gero modan jartzen da, eta hemendik aurrera, ez dakit, hemendik aurrera okinde gira juten ganean, emaizkidazu bi ogik horri, 3 urdinak, eta gero, abitxo, more atara duzu, abitxo, more bat atara idazu. Horrela, agian egungo, baina jenteak eskatzen du, erdi egositakoak eta... Bateraki. Baina, ez dakit, nik behintzat, nik neok ez diotolan zentzu gehiagirik aurkitzen horri, ez da, kontu, estetikoa, txapelketa baterako erolan zerbait ezberdina aurkezteko ero jatetxe batien, baina, holan, orokortu ez dakit egingo da nik, hau. Hementxo, ogisa bauka, bere gurin ikutua, bada apurtxo bat txigortuta, eta ontsa ingo, niri gustatzen bat, entzalada eta tomatia jartzen duten nian,
apurtxo bat gatza eta olixua botatzen. Bai, ontzia lehenengo, harto ale batzu bota holan pixkat gainetik, eta horre beste kutu bat ematen. Zer esan dugu harto aliekin? Harto ez, atzo. Baina, hor, nahi eta nahi nik uste dut, ensalada ondu beti inberdala, hau da, berdin zait, lebatza atara behar baduzu arrautz estatuta eta ensalada bat aldamenean, ensalada hori kopor batean jarri, ondu, eta ero jarri, ogitarteko batean berdina. Ni banaiz horren aldekoa beti, hartu eta ondu, ensalada moduan jango bazenu bakarrik, eta gero sartu, beste ikutu bat emango dio. Betxo, ogi berdea egin duzu azkenean. Ointxe laranja atarako jan. Ez? Hori badukago. Gorria eta horia laranja, ez? Horren azketean. Laranja niri hor bakizun nun etorriko zen ondo. Arrautzak horrengoa, hor plof egiten duenean, ikutu laranja hori aukeran nik gehiago gustatzen zait, horren aldekoa naiz gehiago. Eta hemen txe, aukeratuko dugu hau adibidez. Betxuzalako gazta, Beningo biribildu. Zena, arrantzan, hori da. Pita jasotzen. Eta ointxere txuga ostotxo batzuk. Mentxingo apurtxo bat emendik. Eta esan dagoa. Hau zein gu, erditik moztu eta erdixabako izan dako, ingotu beste basuretako. Erdiak inikoa doka. Ni, bai, eta gero geisteko lako sopatxo bat, ero lako krematxo batekin, nik uste dut gaur eguna biribilu. Burubia. Bai. Bueno, hemen gero bakitzu, kandela bat jarri, 6 zenbakisakin, eta lurrentzako. Bai, gaur bizkotxoak inbialdu dut eskolara. Orduan, eta bizkotxoa egiten duzunen eskolarako, arrautzak gabe, arrautzak gabe, eta ez arrautzak gabe bakarrik, oina arrautzak gabe bakarrik. Hementxe, gure hamburguesa, 0-tik hasita. Erditik moztuko zut orduan. Bai. Erdi honek, hau, bitu afaltzeko, afari bat izan alda, Erdixa ez, osua. Osua, noski. Ez, osua, eta tomatea edo pixatero sartuta, ero nahi zezka. Ia ba. Ona. Sigur erdixakin nahiko dakutzula? Bai. Bai? Bai. Jo, sepena. Remiren sopa daukat gero, patre. Hori porratu gabe ezin gana gato. Oso ondo? Bai, gaurkoan sopa batekin bukatuko dugu, eta hurrengo denboraldiari begira esan genduen hemen, nola zinemako ero errezetak nahi genituen egin. Gaur Remiren sopa ekarriko du, eta hau Ratatouille pelikulan agertzen den sopa da, non hasieran ikusten den gixajua botikua bestia botatzenan sopa bati ikusten joan osagaiak, eta sagu gixajua, arratoia, pasatzen dendik usaitzen du. Eta azten da bera bakarrik ontzen, espezie batzuk eta botatzen, eta sopa hori gero ikusgarria omen dago, eta hortik bere fama. Esan dutzu ezen izango zen sekzio horren izena? Zeran? Atzo, inzabien, asteazken zinemazaleak. Bai, ja izena badoka, oso ondo. Bauka. Zinezaleak barkatu. Oso ondo. Bueno, izen ez dakit nola ingo dio, ni badakit errezeta nola prestatuko duen, eta orain kontatuko dizue. Kipula, baratxuria, apioa eta porrua zatitxikita moztu eta gurin eta oliba olio pixkatekin erregosten jarri. Patata laukitxo eta moztu eta barazkiak erdi erregozita daudenean gehitu, 2 buelta eman, saldarekin busti eta ordu erdi zegozi. Birrindu sopa, gero gazta krematxua gehitu, birrindu berriro ere eta espeziakin ondu ondoren zerbitzatu bero maira. Berez, borzin gazta erabiltzen da hemen, daulako gazta krematxua da, ez dut aurkitu, eta nik gorgontzola gozoa otu zait, ondo jongo zala, eta gorgontzola botako dugu. Berez, borzin, deitzen eta olako gazta borobil batzu dira, frantziakoak, eta saiatu naiz aurkitzen, baina ez dut inun, orduan, bai, eta zer ez. Hemen, esan dakoa, gurina, oliba olio txorrota bat, eta erregosten jarriko dugu hemen, esan dakoa. Remiren sopa, edo Ratatouille filmian, naiz eta eurak ez daben esaten, suposatzen da, dala bitxisua sopa bat. Nik ikusi ditut 3-4 errezeta, eta ni bitxisuatik ez diote aurkitzen ezer. Lehenko eta berua zerbitzatzen da. Bitxisua, hotza zerbitzatzen da. Ez negainik inun ez dut aurkitu, gazta botatzen diote hemen.
Gero, apioa dauka, ezagit, badauzka, porrua eta patata izango luke bakarrik, bai, baina nik ikusi aurkitu ditudan, gaina ibili nintzen naita, zarean saltzeatzen, eta aurkitu ditudan sopa honen aldaera guztia denak antzekoa dira, nik hemen ingo dudana, bitxisua nik eskua jokatuko nuke ez dala. Ez dakit, ikusita zer daukan da nola doan, eta beroa doalako, eta bitxisua hotza jotzen da. Ni pentsatzen dut, igual, arratoia salduko da sukalde honetara, eta, bueno, historia da, bertan ikusten da sukaldari bat, sopa bat kosinatzen, eta, bueno, ikusten da apurtxo bat txarto, orduan berak, ezin da ekidin sopa hori hobetzia. Orduan igual izango zen, bitxisua bat oinarri xan, eta gero arratoiak hobetu ingo zegoela. Ez dakigu, hor, oberena, bueno, kontua, pelikula hoiteko, uste dut, egiten egin hor lantalde guztia, sukaldetara eraman zituztela, eta berai galdetzia ondo, zertan oinarritua dagoen sopa hau. Bai, horrek, editoriak, animatzaileak, gidoi ladixak, joen ziren sukaldaritza holan ikastaro batzutara, eta gero Michelin izarreko sukalde batera heldu ziren, hau The French Laundry, dala munduko 50 jatetxeetatik, honenetariko zerrendan agertzen den bat, eta bertan ikasi zauela sukalde mundutik pila gauza, eta gero pelikulan agertzen dien 270 plater irudikatu zituzten. Eta gainera jakin zauen, sukalde profesional baten zelan itxen dan lan, zelako keinuak, itxen dituen sukaldarixak, estres puntua, zelan itxen dauen berba, eta, izan zen lan politxa. Bai, eta esperientzi bat, suposatzen du beraien dako. Bai, gidoira dixanaz, eta, laneko bihar bat, da, sukaldaritza ikastaro honetara joetia, ez dakit, pentsatzen puntazo bat. Bai, hor galdetu barko zitzaien sukaldariei, zer iruditu zitzaien, beraien lanean zeuden bitartean, beste 6, 8, 10 pertsonan inguruan ibiltzea, saltzeatzen, begiratzen. Talde txikixetan joango zen bat edo bi. Bai, ez dakit nola ingo zuten, baina, ostra, hor, nik, esate dizut, sukaldean, zerbitzu garaian, tensio goten dela, eta zerbitzu garaian, suposatzen dut, pixat aparte egongo zirela, ikusten zer dan, zerbitzu bat, eta hori, ez dut ustean beraien artean ibiliko zirela, zebezela, sartakinen batero egan aterako zan, gu aurten izan ginen Parisen hor badao Disney landen eror, eta badago olako umentzako aktuazio, dala tren antzeko bat, non zu arratuia izango zinen, zuzoaz olako kotxetxo batean moduan, eta gero dana irudiak eta irudekoak, eta ematen du, sukaldaria zure atzetik da bizela zuri harrapatu nahian, eta han ikusten da sukaldeko zuena azpitik eta ies egiten, da, egizan, puntazo bat, sukalde batean momentu batez sartu ginen, aspaldiko partez, sukalde industrial batean. Profesionala, bai. Eta, polita, horre, umekin juteko gomendagarria. Hori bai, jatea esan denuen. Hau izaten da, aktoriak eta metodoa. Bai. Ez? Holan, eurak, gustatzen jakiela, batek egiten bada holan pelikula baten, zerbitzari bezala, igual apuntatzen dela, hilabete batzutan zerbitzari bezala lan inken nun baiten, edo hor, boseatzaia izan barbara, ero burrukan dikastea, eta hola pausa, ez? Beraz, betxu, aktorian lana, pentsatzen lan politxa, nik abilezea 0 daukal, baina lan politxa da, eta gainera, betxu. Horrek gauzak suertatzen bagatzu, edo esperientzia horrek eskura baldin baditzuzu, egisa da, gauza politxa dela. Hor, zein esaten zuen, horrelako pelikulatean, hori, eta gero gaizki pasa zuela, ero lanak, eroaren antzestu, eta holako eroetxe batean egon zala, eta markatuta ateratzen handik, zuen, ikusi zituela, azkenean holako toki batean. Bai, ez da dana politxa, hori da, hori da, salda daukator. Bor. Eta hemen, hori, apioa, berakatza, baratxuria, kipula eta porrua. Hauek, esan, errezeta guztietan aurkitu txiki moztuta gehitu. Gero, nire teoria bakizu, birrindu behar badugu, ez dauka zentzu gehiagirik, hor erotzen ibiltzea txiki mozten, gero egositakoan, birrindu ingo dugulako. Horrekin ingo duguna da, erregozketa askartzea, baina gauza gehiago ez. Hori bakarrik. Gatz pixka bat, eta oin, patatak laukitxotan moztuko ditut, eta hauek ere, barrura. Oso ondo. Lehenko gunean lagun batek izan ostan, igual, monja sartuko dala. Bakizu segatik, eskaini dituzte olako, praktika batzuk. Praktika monja izateko, eskaini dituztela udan, eta gauzea da, 6 territan itzarri,
hortua landu, eta done jakue bidea egin. Ni bai, sartuko nintzen olan. Rutina politxa da, baina, masoan, kuriosidade bezala lehen esan dugulako aktorien de esperientzia eta. Baina, berez gidoian da nik guratzutena berbain da, food pornan inguruan. Ze Ratatouille pelikulak aldarrikatzen dau, edonork kosina oleikela, arratoi bat izaten bazara bebai, aukeria daukatzu, eta guk gehitzen dugu, edonorek saldu leikela janarixa. Ze badauz janari batzuk, interneten, bizitzan be, badauz, oso politxak diela eta oso ikusgarrixak, baina gero zaporian, hemen txorien eme bai, noiz baitx igual, suertatu da, errestan bat itxia, politxa geratzea, baina gero zaporian, igual nahi oso gauzat, ez dela hain politxa. Hau da, zure amaman ez dakitolan gixatu bat, igual argaz gixan atela da, ez dakitolan saltzan marroia da, plater marroia dela, ja, baina goxua baldin bada horre balio du. Hori da, hori guretako balixo dago, baina azkenian gaur egungo munduan, irudixak asko balixo dauela, bai, telebistan, sare sozialetan, food porn terminua sortu da, hau da, janariaren pornografia, eta hori da, lehengo momentutik, zehozer asko erakatzen dutzuna, arrautz bat apurtzen edo lan gazta urtua da, horoka goza bakarrik argazkisa ikusi, eta ja, erakargarrixa diela, ja, haua, azte zaizula, txistua daiola. Hori da. Orduan, ia horrekin ados gauzen edo ez. Ze, niretako, hasiko naz, baina niretako egisa da, politxa dela eta plater bat begixetatik sartzen dela. Orduan, saiatu bigara, eder jaten eta ondo jaten, baina gero, egunerokotasun batien, nik nahi xao ona egotia, politxa izatea baino. Hau da, ogi berde batek ez duela gehiagik erakartzen. Lehengorakoaz, eskenean, Patre? Niretako berde batek ez, baina adibidez, guri zuertatu jaku olako ostagun viral baten, erresta bat ikustia, eta joselako politxa eta ze perfektua, eta esaten dozu. Bidixo honetan mosketa bat egonda, zehose desberdin kosinau dauie, eta gero bakarrik, emaitza erakutsi da, ez? Baina gero erresetia, ez da hain ondo ataraten naiz eta politxa izan. Egia da, begietatik zerbait sartzeak asko aurreratzen duela, eta erresten duela, eta asko begietatik jaten duela, baina, usaimena hor tartean da, eta batez ere, daztamena, ez? Lehen, aipatu hamburguesan txapelketa hori, eta holako lehiaketa batzuetan ere, gazta lehiaketetan, ez? Puntuak eta itxura ematen zaio puntuak eta bat. Baina puntuak eta da, bider bat, ez? Igual jartzen diogu itxura aldetik oso itxusia da, 6 bider bat, eta gero gustua, dakeien garrantzia ematen zaiona, hori izaten da biderbi. Gero gazta hori zoragarria badago, ikusgarria badago, ematen diozu 10 bat. Eta 10 biderbi, 20, ez? Orduan, garrantzia serio ematen zaio, gustua hori. Begitatik sartu inbar zaigo, baina batez ere, kosua gomea dira. Hemen patatak 2 buelta, saldarekin estali, eta 20 minutu irakiten utzi. Nik esan dago, nik uste dut zerbait goxua egon behar da lehengo eta behin, eta gero egia da, jute masaulako goi maiako jatetxe batera, imaginatzen duzu, goxua egongo dela. Eta politxa. Eta politxa, hor dana da. Horria da, oroko hartasuna, danian, ez? Aurkezpena, zerekin doan, noiz ataratzen dizuten, hau baino lehenago, horren ondoren, gero... Hor aparta da politxa, zerbitzua, presixua, dana dau, goi maiako edo da. Bere maia. Bueno, guk honi ordu erdi utzi behar diogu hemen. Esan dagoa, ordu erdi pasan ondoren, birrindu ingo dugu, gero gaztak gaituko diogu, birrindu berriro, eta gero hemen daukat. Oreganoa eta perrexilla. Hau da, nik uste dut, arratoia pasatzen denean, botatzen izkio belar batzuko lan, hauek izango dira, botatzen izkionak. Ero ez, auskalo, probatuko dugu. Gure sopa birrinduta, gazta gehituta, gero espeziak eta bota izkiogu. Hau, sopa baino krema da izango zen, eh? Bai, nik ez da izan jepitze diraten remin sopa, baina bueno. Izena horrela jarri diote, gu. Ez goia sartutzera. Hori da, zein gara gu, zer esateko. Bueno, bero goxo, hau ogitxi gorki batzuekin ere zoragarri, gainean botata, eta bestela ere. Mendokazue, gure remiren krema. Hala, pa.
Berua dago, Iskina batetik hartuko. Hori betiko trukua, Iskinetatik bazterretik hartu. Putzein. Oso, Eta arratoia bat pasadan hemen gaztan ikutua bai. Bai, gaztan ikutua dauka, baina belar freskoan abe bai. Bai, eta normalean, hemen desente bota izkio, ze nahi nuen nabaritzea belarra, ez ditu, nora pixka botatzen dio, baina hemen nabaritzen die. Oreganoa oso goxua, benetan goxua. Bai. Eta honekin, bueno, asteazken hau bukatu dugu, bihar ostegun biralak eta biharkoan, ni benetan dardarkan ator, ez da itaterako zaidan, egintea nahi dudan errezeta, ze Patrik lehen zanduna. Batzutan, Instagramen da horietan oso erreza ematen du, baina gero emaitza, orduan, bihar ikusiko dugu. Hori, bixar, deskubrituko. Ur.